Gure identitatean oinarrituta, ikastola eta kooperatiba izaera, eta horri erantzuteko, eremu anitzen bidez osatu dugu Arizmendi ikastolaren hezkuntza proiektua. Identitatea, bizikidetza, ikateak, kulturartekotasuna, hizkuntza proiektua eta kulturgunea. Bazara gogoeta prozesu baten emaitza da. Kezka hau zen, Arizmendiko gaztie gero eta euskera gutxiago erabiltzen dauela. Beraien identitate individual eta kolektiboaren eraikuntza ez dago euskaran oinarritute. Gure helburue da euskaldun izeteko autokonstientie egiten dauien gaztiei hortan laguntzie. Pistak ematie, estrategiak eskaintzie. Bost eduki bloke lantzen ditugu gure ikasliekin. Ikastola izaera eta kooperatiba izaera, hizkuntza jarrerak, euskal identitatea eta euskal kultura, eta munduko identitateak eta munduko kultura. Motivazio saioak ematen ditugu, monitoritza eskolan be, saio berezi batzuk eskaintzen ditugu ikastola eta kooperatibaren inguruan. Hirugarren eremua batzordiak dira, eta hauekin ere bide berdinean lantzen ditugu bost eduki bloke horiek. Batzutan, eurekin zuzenean eta beste batzutan, eurak, euren geletan saio berezixak emunez. Pertsonak, estea zertarako, batokatu kosaigun edo tokatuko zaien gizartean moldatzeko, errespetoz jokatzen jakin beharko dutela, erantzunkizunak landu beharko dutela, komunikatzeko trebetasun eduki beharko dutela gizartean ondo moldatzeko, nahi dugu ez bakarri moldatzea, baizik eta gizartea eraldatzea baita ere. Prozeso guzti horretan, gatazkak sortuko zaizkigu. Ikasiko dugu eta ikasiko dute, bitartekaritzaren bitartez, erantzuna edo irtenbidea eraikitzailea topatzenik. Bizikidetza arloa ere, bere denbora, bere espazioa eta bere programazioa eukiko dau gure antolaketa pedagogiko eta kurrikularrean. Lehen gortetik nabil bitartekari lanetan. Bitartekaritza da bizikidetzako arlo bat dala, erabiltzen dela gatazka konpontzeko. Gu bat ez behitzen duguna da bitartekari lanetan arazoa dukeen pertsonakin hitz egin. Gu izemi garela isa itxuak eta emideguna dela entzun. Zezaten da bien eta behartu gabe zer emideu bien. Gu beti goten gare prest laguntza emateko. Holan lortzen dugu konpontzia arazo guztiak. Ikastolako irakasleo, gurasoak eta ikasleo badakigu 21. mendean bizi garela. Alfabetatzea derrigorrezkoa da. Gaur egun oinarrizko alfabetatze horren barruan derrigorrezkoa dugu gaur eguneko tresna horretan adituak izatea. Tresnaren bitartez egin genke gaur egun ikastolan, ikasleen arteko komunikazioa, ikasleen eta irakasleen arteko komunikazioa, ikastolako kide guztien arteko komunikazio bideak indartu eta bermatu. Gero eta eskurago edukiko ditugu ordenagailuak. Beste alde batetik bermatu ingo dugu beharrezko software guztia, bai gure arteko komunikazio bideetan eta bai interakzio didaktikoan. Bermatuko duguna da asignatura bakotxerako, gai bakotxerako, ikasle horren momentu horretan beharko dituen ezagutza guztiak informatika mailan. Nik ikasi abantaila moduan ikusten dut klase orduetan guretako entretenixa badala egotia ordenagailu baten lan aitzen, egotia papeletan eta baino. Ikasizek daukon gauza honetarikoa da asignatura baten txarto basabitz, itxen dozuna da ariketak, eta ondo itxen mozu ariketak aurrera soiez, eta txarto itxen mozu ariketak berriro galditzen zare ariketa berdinetan ondo inarte. Arizmendik ide barruan dauzela sait, korreua eta Docs, korreuakin, irakasleekin eta holan, harramanetan egoteko aukera dau. Zitesian eta docsetan, beste ikasleekin eta irakasleekin gauza konpartitzeko aukera dauela. Arizmendi ikastolan Moodle plataforma erabiltzen ari gara, honek eskaintzen dituen aukera desberdinekin. Alde batetik, edukiak zintzilikatuta ditugu, baliabide digitalak, klasean erabiltzen ditugunak, eta horrela ikasleek eskura dute nahi dutenean, eta nahi duten tokitik. Ari gara eskaintzen baita ere asignatura bat semipresentzialean. Hau da,
ikasleak bi ordutan bakarrik daude eta harreman egiten dute irakaslearekin online eta bueno, nahiko eroso sentitzen ari dira ikasleak. Azkenengo urtietan Ostadar proiektua daramagu daukagu eskuartean eta bueno, ba hor IKT-ak ja sartu ditugu. Adibidez, lehengo mailan daukagu irratigintza proiektu moduan. IKT-ei esker, Audacity programa ikasi dugu, proiektuak askotan taldelana taskatzen daue, eta orduan ba, IKT-ak txertatu alizan ditugu eguneroko lanetan. Arbel digitala hainbat gauzetarako erabiltzen dut. Proiektore gisa erabiltzeaz gain, ba, bideokapturak egiteko bebai erabiltzen ditu, eta gero ba, bueno, ba, ikasliek euren lanetan edo aurkezpenetan txertatzen dituzte, eta horrela ba, bueno, lortzen dugu interaktibitate bat. Gero ba, artearen historian adibidez, ikasgaian, irudien azterketak bebai egiteko. Adimen ikastolan nabil batxilloa egiten, 10 urte amat Arrasaten, irakaslia asko lagutzen dizu euskara maila hobetzen, klasetik aparte daukagu laguntza gela bat, eta horri esker ba, beti dati integratuta sentitzen ez euskara, izan da gure tresna gizarte eta herrialde honetan integratzeko. Hizkuntza proiektuak lotura handia dauka bazara proiektuarekin. Guretzat euskara eta euskal kultura ardatza izan da, ikasle euskaldun eleanitzak eztea da helburua. Gure ikastolan hizkuntzi garrantzia handia ematen diegu. Horregatik eskaintza zabala daukagu. Gaztelania, euskera, inglesa, frantsesa eta alemana ikasten dira. Eta gauzak ondo egiteko hizkuntza kurrikulum bakar bat antolatu dugu. Erabiltzen dugun metodoa, metodo komunikatiboa da, metodo praktikoa, baina hizkuntza irakasteko ardura irakasle guztiok daukagu, eta hortan trebatzen ari gara. Praktikak egiteko ere aukera eskaintzen dugu. Adibidez, gizarte arloa ingelesez ikasteko aukera dago gurean. Frantsesa praktikatzeko ere Bretainarekin elkartrukeak egiten ditugu. Esan, kulturgunea dela, hezkuntza proiektuan barruan dagoen ardatz nagusietako bat. Heziketa prozesua eskolatik harutzau eruan nahi dauena eta sortu zana garai baten ba aisialdiak kudeatzen laguntzeko ikastolako partaidea, ez? BH-en daukon eskaintza da ba, Arizmendi Kirol Elkartea, aurten daz 250 partaide inguru. Monitor eskola badauko ikastolan bebai, eura monitor eskola hori osatzen dauen partaideak batxilergoko ikaslea die, gutxi gora bera 90-100 bitartien egoten die urtero, eta saiatzen garena ba, ikasturtien zian formazio desberdinak emuten eurei, eta gero eurak laguntzen dozkuen ekintzak izeten die, ba, bueno, ikastolako jai desberdinetan parte hartzen dabie, eta eurentzat sari handixena izeten da ba, ustaien udalekutara joatea, ez? Gero BH-en baita, ba, ekintza berezi moruen antolatzen dugu BH-klip lehiaketa. Arizmendiko monitore eskolako partaidea naz. Monitore eskolan parte hartu nauen lehenbiziki ba, umiekin jolasti asko gustatzen jatelako. Aspektu bat benetan aberasgarria izango zala niretako eta aprobetxau biharrekua. Batxiergo leloko mailako ikaslea naz. Egisa da DBH-etik batxiergorako saltua badauela. Irakasleak ematen dutzuen laguntzakin eta bakoitzak bere aldetik jarri dauen esfortzuanekin hau aurrera eramaten da. Bigarren batxiergoan Arizmendi ikastolako ikasleak eduki dugu aukeria Fateko ikasbidaian eta bueno, izan da esperientza polits bat berrixa eta munduzkun aukeria beste kultura batzuk ezagutu eta oroitzapen onak ekartzia bizitzasunako. Eta etorri jatoz ondo Arizmendik eskaintzen dauen ba, hizkuntza arloen ba, hainbat ikasgai inglesez ikastia. Zer, nire graduan inglesa oso garrantzitsua da, trilingue delako gradua. Eta gainera, oindela gutxi Finlandian egon gare, bi hilabete, eta horbe ikasteko ingles maila daukitea ezinbesteko da. Pertsona moduen formatzeko aukera paregabea, ba, bai bidaiatu nauen, ba, Italiara joan ginen, lehenengo mailan, eta bigarren mailan ba, kurso guztiakin ikas bidaian. Eta bueno, horretaz aparte, monitoretza, eskolan, BH-klip, Kirol Elkartia, ba, beste toki askotan egon da txartuta, eta bueno, horrekin danera ba,
oso ondo pasau dut. Medikuntza ikasten dut gaur egun, eta exigentzia maila altuko karrera bada, eta uste dut batxiergoan jaso nauen ziketa mailak asko lagundu duztala, unibertsitateko mundu horretan hobeto txertatzera.